Bueno, eta lehenengo saio oso interesgarri horren ondoren, bigarren saioari ekingo diogu, badakizue, atzo araudiari buruz aritu ginela, praktika honei buruz, lan hizkuntza, zerbitzu hizkuntza, udalen ereduak, atzoko saioan udalerri euskaldunetako ereduaren berri izan genuen, UEMaren ba, egiteko moduen berri, berez, bertara etorri zitzaigun Miren Segurola, UEMako koordinatzailea, eremu euskaldunetako udalerek ezaugarri batzu dituzte, eta gaurkoan berriz jakina izan dugu beste eremu batzutako udalerrietan zein eredu ari zareten garatzen. Oraingoan dekretuaren gaia jorratzen ari gara, eta aurretik ere badakigu hiru udalerri hauetan, ba, dekretuaren elementu jakin batzuk, dekretua onartu baino lehenago ere, sakontzen eta lantzen ari zinetela. Eta gure asmoa behintza da, mahai inguru honen bitartez, horren berri izatea eta maila batean dekretu horretako elementu hietan, sakontzen jarraitzea. Ordubetetxo besterik ez daukagu, gauza asko nahiko genituzke zuekin partekatu eta galdetu, eta ia, ma, nola modatzen geran. Eta orain aurkeztuko ditute hiru gure kideak, hirurak hiru udalerritakoak ditugu, hiru alderdi politikoetako ordezkaria dira gainera, ezaugarri desberdinak dituztenak, eta esan da bezala dekretuaren elementu hietan aurrera pausuak eman dizkigutenak. Batetik, hemen ere onduan daukagu, hemen esango dizuete, daukagu Jon Iraola. Hoi detxoen ez, baina hemen daukat eta topatu behar dut. Ba, Jon Iraola hiri ondo, Eibarko alkatea. Bai, eskerrik asko etortzea gatik. Zuei, komidatzea gatik. Badakite zuretzat erronka handi badala, ona etortzea. Bai. Euskeraz guri ba, zure jakintza guztia eta eskarmentua badirazteko eta alderretatik eskerrak eman edizkitzut, Jon. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Bai, bigarren, Jon Insausti, maisterrena, Donostiako udaleko kultura eta euskera zinegotzia. Unon. Eskerrik asko etortzea gatik. Eta hirugarrenek Barrenteriko alkatea zetorkigun, Aizpe Hautegi, baina gaur ezin adierazi du eta bere ordez etorri zaigu euskera zinegotzia den Itziar Ostolaza. Eskerrik asko etortzegatik, Itziar. Zuei, gonbidapenagatik. Hori da. Eta bueno, mai inguru honetan balanketa aurren lanketa bat eginda eta enuke aipatu gabe utzi nahi Paul Bilbaurekin batera lankidetzan aritu diran teknikariak eta dira Edurne Otamendi, Junkal Txurruka, Carmen Bikuña, Arantxa Zabala eta Elujarreko Maite Zipitria. Eskerrik asko mai inguru hau antolatzen laguntzeagatik. Eta alatxe, ba, azpimarra horretatik gutxienez abiaburua nahiko nuke jakin ba, zuetako udalerri bakoitzaren errealitatea zein den. Nahi ez duen bezala aurrenkeran, agian horrela aipatuko genduke eta... Bale, bueno, ba, oso ondo, ba, egunon guztioi, ba, aldez aurretik gauza pare bat esatea nahiko nuke. Lehenengoa da, bueno, eskerrak eman nahi dizkiet bereziki ba, jardunaldi hauek antolatu dituzten ba, pertsona guztiei, eta bigarrena ba, eskerrik asko Eibarko udala gonbidatzeagatik. Eta, bueno, lehenik eta behin esan beharra daukat, ba, zuk esan duzun bezala, ba, ni ez naiz oso ondo euskeraz moldatzen ikusiko duzuen, moduan ba, horrelako aurkezpenak edo azalpenak ba, normalean ez ditute euskeraz egiten, ni asko kostatzen zaidalako aurkezpenak eta azalpenak euskeraz egiten, baina bueno, saiatuko naiz, ikusiko duzue, ba, agian trabatu egingo naiz, akatzak egingo ditut, mesedez barkatu. Vale? Orduan, lehenengo galderari, bueno, galdera, zuk esan duzun galderari eutxiz, ba, itz gutxietan azalduko dizuet zein dan Eibarren daukagun testu inguru soziolinguistikoa, itz gutxietan. Datuen arabera, 4 pertsonetatik bik esaten dute, edo aitortzen dute, euskera dakitela. 4 pertsonetatik batek esaten du, edo aitortzen du, ez dakiela euskeraz, baina bai ulertzen duela euskera. Eta 4 pertsonetatik batek esaten du
ez dakiela euskeraz. Beraz, esan dezakegu datuen arabera, ba, esan dezakegu Eibarren edo bai, Eibarren etxe bizitzetan, ba, hizkuntza nagusia gaztelania dela. Eta gainera badatuen arabera, kalean eta entzuten diren elkarrizketen 20% bakarrik euskeraz dira. Kontuan hartu behar dugu gainera, ba, Eibarren etorkinen kopurua, ba, 20%-ekoa dela. Orduan, bai, Euskal Autonomia Erkidegoaren kanpotik etortzen direnak, Espainiatik edo bai atzerritik datozenak, ba, hori, 20%-ekoa dira, eta hori datu horrekin, ba, oso zaila da, edo zaila da, ba, euskararen erabilera, ba, kalean igotzea. Hori da, ba, gutxi gora bera herri mailan gertatzen dena. Eta gero, udaletxe mailan, ba, gauza nahiko desberdina da, ezta? Ba, udaletxean, Eibarko udaletxean, ba, isa-isa langile guztiak dakite euskeraz, behintzat beren lanpostuen hizkuntza perfila gainditu dute, baina gauza bat da euskera jakitea eta bestia da erabilera, eta esan dezakegu, ba, udaletxean, ba, ez dela euskera, ba, normaltasunez erabiltzen. Eta horretan, ba, oraindik udalak, ba, asko, lan asko edo lan gehiago egin behar du. Azken urteotan, ba, ekimen batzuk jarri ditu martxan, baina egisa da orain dela, ba, orain arte behintzat, ba, ez dela lortu, ba, euskera normaltasunez udaletxean erabiltzea. Eskerrik asko, Joan. Bueno, Donostiko eredua zein dan esango diguzu, Joanzuk? Bai, bueno, egun on guztioi. Bueno, Donostiko argazkia azaltzerako orduan garrantzitsua da ere, bada, astapenak ere pixkat azaltzea. 80. hamarkadan hasten da Donostiako udala euskera, bueno, barne aldetik behintzat euskara egituratzen, eta hortxe bertan sortzen da euskara patronatua. Horrek egingo ditu bere urteak, eta gero 2012. urtean erabakitzen da euskara patronatu izatetik zerbitzu izatera pasa behar duela, eta gainera bere gainere hartu behar dituela itzultzaileak. Eta gaur egun Donostiako udalan euskara zerbitzua daukagu. Eta gaur hemen azalduko ditudan, ba, hainbat datu eta ekintza eta abar, urte luze hauetan egindakoaren emaitza dira, legatu bat dira. Baina nire kasuan, bueno, abia puntu dira, ni neue 2019 hasi nintzen euskaraz zinegotzi bezala, eta nik oso maila honean topatu dut Donostiako udala. Legatu on badago, niretzako abia puntu dena, beraz, tituloak esaten duen bezala, eragiten jarraitu behar dugu. Eta, bueno, gure kasuan, bueno, Donostiak 188.000 biztanle dauzka, pixkat tamaina hartzeko Gipuzkoak 700.000 biztanle dauzka, eta Donostian 166%-ak euskara ulertzen du. 100 horretatik ulertu eta hitz egin 46%-ak egiten dute, 20%-ek ia euskaldunak ulertu egiten dute, eta baditugu 134% erdaldunak direnak. Horrek eragiten du gure hirian indize soziolinguistikoa 56%-koa izatea. Eta hemen esaten dugu, ez, udalak aurretik joan behar direla, eragile izan behar direla, eta gure kasuan, udalean, gure derrigorrezkotasun indizea, derrigortasun indizea, 182%-koa da. Beraz, hirian daukagun mailatik gora dago, dexente gora gainera. Eta hau ez da datu txarra, ze, bueno, Donostian, hemen udalerrian, daukagun enpresa handiena, enpresa publiko bada, Osakidetza da, baina ondoren, hirian dagoen enpresa handiena, lanpostu gehien batzen dituen enpresa handiena, Donostiako udala da. 2500 langile dauzka, 19 zuzendaritza, 6 erakunde autonomo eta 3 erakunde autonomo eta 6 sozietate publiko. Beraz, tamaina handiko erakunde publikoa gara. Eta hortik egia da ere, ba, bueno, langileek osatzen dutela udala, baina bestalde baita zinegotziek, hautetxiek ere. Eta horrere datu txukunak dauzkagu, 27 zinegotziek osatzen dugu udalbatza, 20%-ek badaukagu euskara ulertzeko gaitasuna, eta 17%-ek euskaraz lan egiteko gaitasuna ere badaukagu. Beraz, baita ere, hiriko indize horretatik gora gaude.
Eta gurera jetxita, Euskara Zerbitzura jetxita, Euskara Zerbitzuak bereziki hiru atal nagusi dauzka, 20 lagunek osatzen dute Euskara Zerbitzua, irira begiratzen duen Euskara normalizatzeko atala, datorren urtera begira 1,6 milioi euroko aurrekontua daukagu hortan eragiteko, gero itzulpen atala ere gure gan daukagu, eta azkenik udalean eragiteko tresnak ere badauzkagu, atal hori ere badugu. Eta horrera egiteko Euskara erabilera batzordak dauzkagu, 22 batzorde dauzkagu osatuta, 100 personak batzen dituzte. Eta gero aipatu dut, udalak ere badituela sozietate publikoak, ze gure kasuan bai kultura, bai autobus konpainia, sustapen ekonomikoa, poioa, hilerria, sozietate publikoen bidez antolatzen ditugu, kudeatzen ditugu, eta hauek bere plan propioak ere badituzte. Eta gure kasuan, ba, hau guztia lortzeko, datu txukun hauek lortzeko, giltzarria izan da, 1981an, onartu zen ordenantza. Ordenantza horren bidez, urte hauetan, udalak hainbat plan jarri ditu martxan, udalak antolatzen ditu bere egitasmoak 5 urteko planetan, 6. gaude orain bete-betean sartuta, 22 datorren urtean amaituko dugu, baino hor lortu deguna izan da, plan hauetan, lanpostuetan derrigortasune indizeak ezartzea, sortzen ziren lanpostu berrietan indize horiek edo eskakizunak, euskara eskakizunak sartzea, utxi geratzen ziren lanpostuetan, eta horre guztiak ahalbidetu du gaur egun, ehuneko 82 horretara aiatzea. Eta orain, bueno, gero azalduko dugu, lortu dugu beraz euskara zerbitzu hizkuntza izatea, arreta hizkuntza izatea, eta orain saltoa daukagu lan hizkuntza izate horretan. Baina bueno, hori beste atal baterako utziko dut. Ederki joan, eskerrik asko. Itziar, zure txanda Errenterian ere, zein errealitate daukazuen. Ai, bueno, egunon guztioi eta lehenik eta bindik ere ba, eskerrak ematea antolatzaile gonbiteagatik. Eta, bueno, barkamenak ere alkatearen izenean, ba, azken momentuan ezin izan duelako bertaratu, eta, bueno, ba, bere ordez udalean izenean ni bertaratu naizelako, eta ondorioz, ba, egia esan nahi baino tarte txikiagoa izan dut prestaketarako, baina, bueno, aleginduko naiz egiten dugun jarduna alik eta txupunen azaltzen. Eta hasiera honekin jarraituz, bueno, sentitzen dela ere adieraztea atzo ezin izan genuelako bertaratu jardunaldira eta parte hartzen dugun jardunaldietan gutxienez ba gustatzen zaigu bertan izatea, baina bueno, udaleko zurrunbiloak ba ez zigun utzi bertan izaten eta ia pena handiz ze segurenik gaur Irun falta zaigu, ez? Baina bagara Gipuzkoako udalerririk handienak demografikoki eta segurenez arlo honetan ba udal txikienek eta Uemako herriek eta bar ba, lan handia egina dezue hemen hoietariko asko gozate eta guretzat bazaiete ere du zentzu horretan, ez orduan ba penaz bizi bet atzo ezin egon izana eta ez entzun izana zuen praktikak. Baina hau esan da pixka bat herriko errealitatera etorrita, guk ere bueno, pixka bat kokatzeko Errenteria 40.000 biztanle inguruko herria dugu eta justu Donostiko datuen oso bertsuak ditugu bueno, kale erabilerari eta ezagutzari dagokienean, harritu nauz, oso bertsuak dira. Kale erabilerari dagokionean, bai esatea, azkeneko neguketak adierazten digula, 15% batek erabiltzen duela kalean euskara, horrek esan nahi du, 10 elkarrizketetatik bat eta erdi inguru soilik direla gure udalerrian euskaraz, eta horrek, bueno, ba, argazki bat eskaintzen digu, ez? Hala ere, ezagutzari erreparatzen badiogu, ba, argazkia desente hobea da, edo argiagoa da behintzat, eta kasu honetan hemen esaten nuen, Donostikoen oso bertsua, 118% esan dezakegu garela euskaldunak gure udalerrian, eta ia euskaldunen langa edo atal horretan 122% kokatuko litzake. Beraz, gure kasuan ere 166 bat, populazioen 166 bat esan dezakegu baduela euskaraz ulertu edo bizitzeko nolabait gaitasun hori. Hala ere, nik ere bai nahiko nuke nabarmendu pixka bat gure udalerriaren bilakaera historikoa zein izan den, ez? Horrelako argazki batetara iristeko eta hor guretzat mugarri izan ziren 50-60garren hamarkadak, ez? Estatutik migrazio fluxua handia jaso genuen gurean, eta horrek nola baitera gintzuen populazioaren azkunde oso azkar bat, eta horren ondorioz euskararen erabilerak ba, edo gaitasunak eta ezagutzak bera egintzuen urte gutxitan oso,
oso azkar, ez? Baina balorean jarri nahiko nuke testu inguru zai horretan edo konplexu horretan egia dela lortu zela alde batetik, ez? Euskalduntze bidean tresna esanguratsuak martxan jartzea eta hor gau eskoletatik hasi eta ordukoak dira, ez? Gure kasuan ere udale euskaltegiaren sorrera eta euskaltegien jardun osoa, baina baita ere, ez? Estatutik migratu zuten pertsona edo familia hoien kasuan ere egintzen alegin berezia beraien seme-alabak bueno, euskarazko ereduetan euskalduntzeko, ez? Eta gaur egun da momentuan nun gure udalerrian ere de eredua den eredu bakarra hezkuntza eskaintza zabal eta osoan, ez? Eta horrek, bueno, alegin horren ondorioak ere gaur egun sumatzen ditugu, baina bai erreparatu nahiko nioke hamarkada hoietaz harago azken hamarkadaotan jasan degula beste mota bateko migrazioa, gure kasuan ere esanguratsua izan dena, eta kasu honetan gaur egun euskara eta gaztelera soilik bizitzetik gure kaleetan, momentu honetan 70 bat hizkuntza bizi direla gure kaleetan, ez? Beraz, horri ere erreparatu behar diogula zalantzarik gabe. Udalera jetxita begira da, edo udaleko argazkiari dagokionean, gure kasuan ere esan, azken urtetako lanari esker, eta nik ere jaso dut legatu hori azken finean, langileen 80%-ak inguruk baduela euskaraz jarduteko gaitasuna, eta korporazio politikoari dagokionean, gu 21 zinegotzik osatzen dugu gure kasuan udalbatza, eta 4 soilik dira, euskaraz jarduteko gaitasunik ez dutenak, ez? Beraz, egia da gure kasuan azken legegintzaldi honetan bereziki urrats nabarmena eman dela hobera zentzu horretan. Gure kasuan Donostin baina beranduxiago abiatu zen bidea, hor guk Errenteriako udalean 2003 onartu zen lehenengo erabilera plana, eta ordutik ari gara gaur egun bitarte urratsak ematen. Hor agian garrantzitsua da aipatzea ere kontseilu bat badugula, hizkuntza politiken kontseilua badugula eta kontseilu hori badela guretzat ere espazio aholku izateaz gain nahi izaten duela espazio deliberatzaile bat izan herritarrekin partekatua. Eta gu ere berriro ere Donostik aipatu den bezala 6. plangintzaldian murgilduta gabiltzala barne normalizazio planari dagokionean. Eta udalean, udal hizkuntza politika nolabait begirada jarriko bagenu, badugu udal euskaltegia eta badugu itzultzailea, baina bestela administrariaz gain 4 teknikarik osatzen dute gure kasuan udaleko hizkuntza politiken saila, ez da? Badugu teknikari koordinatzaile bat, eta gero baditugu 3 teknikari, gai espezifikoak edo lantzeko edo koordinatzeko ardura dutenak, ez? Bata da injustu udal erabilera planaren arduradun. Beste bat kanpora begirakoan merkataritzaren inguruko planetan eta jardunean dabilena, eta beste bat lehen aipatu dudan hizkuntza aniztasunari, guk hizkuntza topagune deritzogun lanildo bat badaukagu eta hizkuntza aniztasunari pixka bat begirada jartzen diona eta hortan murgilduta dagoena. Eta hemen azpimarra jarriko nuke bereziki udal hizkuntza politika saila aipatu dut, baina bere sorreratik euskara departamentu izatetik pasa da gaur egun udal hizkuntza politika saila izatera eta hor guretzat salto kualitatibo bat suposatu du aldaketa hori emateak, ez? Ez soilik izen aldatzeak, baizik ere izen aldatzeak izana aldatzea eraman gaituelako edo hortik abiatzen zelako gogoeta, ez? Eta injustu ere esan dut gure herria linguistikoki ere gero eta anitzagoa den honetan, nolabait guk egiten genuela gogoeta euskararen inguruko politikak ezin ditugula soilik, ez? Euskara eta gaztelera dikotomia horretan kokatu, baizik eta hizkuntza aniztasun horren baitan kokatu behar dugula hizkuntzarekiko politika. Eta zentzu horretan guk egiten dugun apustua bada, nolabait gure hizkuntzara erakarri edo gonbidatu nahi baditugu etorri berriak zaizkigun herritar horiek, oso garrantzitsu zaigula ere gu nolabait herrian ditugun komunitate linguistiko ezberdin horiekiko aitortza eta aitortzea lehenengo instantzean eta ezagutzea hurbiltzea baita ere, ez? Eta hortik eraikiko dugula nolabait bizikidetza linguistiko esanguratsu bat
ba, beraiek ere momentu batean euskarara modu horretan ta jarrera hortatik hurbildu daitezen, ez? Orduan, bueno, ba, gogoeta horretan gabiltza eta kasu honetan ba, gogoeta honek gure hizkuntza politiken departamentuan azken urteotan ere ba, pixu nabarmena izan dut, horretik, bueno, aipatu nahi nuen testu ingurua kokatzerakoan. Eskerrik asko Itziar, bueno, ikusten da, ba, biztanleria kopuru handiko hirigune eta herrigune batzuen adibide ditugula eskuartean, aipatu duzue hizkuntza aniztasuna, bizikidetza, dekretuak berak, eta baita ere planak aipatu dituzue, dekretuak berak, hemen esan dezuen bezala, zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza ere aipatzen ditu, eta momentu enten begirada jarriko diogu zerbitzu hizkuntzari, eta gueneko badakigu garapen handi bat egin dezuela bakoitzaren udalerrietatik zerbitzu hizkuntzari begira, herritarren zerbitzu hizkuntzari begira eta berariaz euskarari begira. Jon, gu jakin dugu ba, oso interesgarria dian praktikak baditu zuela Ibarren eta zu hasiko zeinake praktika horien berri emanez. Ba bai, a ber, lehen esan dudan bezala, ba, lehen azaldu ditudan datuen arabera, ba, Eibarren herritarren aldetik esan dezakegu ba, orain arte ez dala egon demandan dirik udalak ematen dituen zerbitzuak euskeraz jasotzeko. Hori egisa da. Esan beharra daukat, ba, anekdotikoak direla jaso ditugun kexak edo hori buruz eta orain esan dezakegu ba, gainera ba, gutxi ditugula. Baina egia esan udalak bereziki euskera saiak esfortzu handia egin duela ba, euskera zerbitzu hizkuntza gisa bermatzeko, ezta? Eta horrela ba, azken urteotan ba, praktika onak hainbat ekimen jarri ditu martxan praktika onak deitzen ditu helburu hau lortzeko, ezta? Eta nik aipatuko nituzke ba hiru. Adibidez, lehenengoa izango litzateke Pegoran trebakuntza lana egin genuen Pegora da herritarrak hartatzeko zerbitzua. Bulego bat da eta ara joaten dira herritarrak ba tramiteak egitera, diru laguntzak eskatzera, informazioa eskatzera, ezta? Eta nahi genuen izan adibidez herritarra bulegora joaten denean ba lehenengo hitzak edo hor udalaren langilearen lehenengo hitzak ba euskeraz izatea, ezta? Eta trebakuntza potente bat egin zen langileekin eta lortu genuena da Pegoran behintzat, Pegoran behintzat hor bulegoan informazioa ematen den bulegoan ba euskal giro bat lortzea, ezta? Agian ba beste udaletxeko saietan hori ez da lortu, baina bai Pegoran euskal giro hori ba somatzen da, ezta? Eta ba herritarrak sartze direnean ba euskera zentzuten du eta gainera ba hori euskera zentzuten duenean ba herritarrak be bai ba animatzen da euskeraz egiten, ezta? Bueno, hori alde batetik Pegoraren adibidea eta egin zan lana. Gero beste kanpaina bat egin genuen 2016an eta hau ba bueno, nahiko kuriosoa izan zan, erregular kanpaina eta bueno, zan udalarekin euskeraz erregular. Bueno, udalarekin euskeraz ba bai hori ze, ezta? 2016an egin genuen eta orduan bueno, kanpaina hau kanpaina honen bitartez ba eskutitz bat bidali genuen etxe bizitza guztietara eta informazio kanpaina bat zan. Eskutitzan ba inman bat sartu genuen ba hotzgailuan eta jartzeko eta gero informazioa ematen genuen, adibidez esaten genuen Eibarko udalan euskararen ordenantza bat geneukala eta baita euskararen plan estrategiko bat geneukala. Orduan informazio gisa zen kanpaina hau. Hori 2016an eta gero beste praktika ona jarri dugu martxan
Eibarren eta da astindu programa. Orduan, zer da astindu programa? Astindu programa da kanal bat, eta kanal honen bitartez herritarren kexaketa hartzen dugu, adibidez. Herritar batek kexatzen bada udalak ematen behar eman behar dituen zerbitzuak euskeraz eman behar ditu, baina gazteleraz ematen baditu, orduan guk hartzen ditugu horrelako kexak kanal honetan. Eta oso kanal propio bat da udalaren kanal propio bat da, eta honen bitartez berehala dakigu non dagoen problema, non dagoen arazoa, eta nola bideratu. Eta horregatik guretzako behintzat garrantzitsua da, edo garrantzio handia daka, ze hori berehala dakigu non daukagun arazoa eta nola bideratu. Beran joan, eta Itziarrek ere okerrezpanago badauka Errenterian eredurik, bereziki zerbitzu hizkuntzan euskara nola kudeatzen duzuen Bueno, guk ere bereziki arreta zerbitzuan egin dugu urratsik handiena, orduan, bueno, ez ditut errepikatuko berak esandakoak, agian bai gogoeta moduan datu batzuk partekatzea zuekin, ez? 2021 ez dugu bukatu oraindik, baina iazko datuak kontuan hartuta, gure kasuan idatzizko harretan sarrera registroan edo jaso genituen urte osoan zehar 20.070 sarrera, eta horietatik euskaraz sartu zirenak 801 izan ziren, ez? 103.87 ia laua, ez? Bueno, ustu datuak bere horretan bakarrik esaten duela, ez? Herritarrak idatzizkoan nola iristen diren gure udalera. Aldiz ahozko harretan igoera nabarmen bat dago, ez nahiko genukeena bezain bestekoa, baina aurrez aurreko harretari dagokionean 118ak egiten du edo egin zuen 2020an euskaraz, eta telefono bidezko harretan zertxobait altuagoa da, 122ak, ez? Orduan, bueno, hor badago gogoeta bat, behintzat gure aldetik hemen partekatzea interesgarri dut zitzaiguna, ezain beste soluzio moduan, baizik eta gogoeta moduan, oraindik ere idatzizkoan gehiago zailtasun handiagoak ditugula oro har, edo dituztela gure herritarrek, eta agian hor badagoela alduntzerako bide bat irekitzeko aukera, ez? Aldiz, ahozkoan erresagoa egiten zaiola herritarrari gerturatzea eta euskeraz jardutea, beti ere Jonek aipatu duen bezala udal zerbitzuak horretarako prest jartzen badira, ez? Eta kasu honetan arreta zerbitzua jordan. Bueno, hor utziko nuke zerrepikatzeagatik. Eskerrik asko Itziar zure gogoetagatik. Jonek praktika honak aipatu dizkigu, hiru praktika honei barren Itziarri gogoa eta batera eraman gaitu, ez? Administrazioarekiko ze hizkuntza baliatzen dugun herritarrok, idatziz, ahoz. Jon, Donostiko eredutik ze gogoeta ekarri duzu? Bueno, gure kasuan pegora, gurean udalinfo deitzen da, eta guk horrelan bikoitza egin dugu. Alde batetik, egia da Donostian udalak ekipamendu plan bat egin duela, eta horrekin lortu duela, udalak eskaintzen dituen zerbitzu guztiak lehiatila bakarrean zentralizatzea edo bakarrean uztea. Eta bestalde, udalinfon eskaintzen den arreta guztia 100%-ean euskaraz da. Beraz, hor bai lortzen dela, herritarrak aukera dauka, 100%-ean, jakina, zerbitzu guztiak euskaraz jasotzeko. Ia da gero, barrura begira, utxune batzuk baditugula, baina behintzat, aurrez aurreko horri, udalinfon gure kasuan, euskaraz egiten dugu. Eskerrik asko. Aurreko hitzaldian, Iñaki Agirre Azkuenagak lan hizkuntza ere aipatu du. Gure dekretua horretan ere lan hizkuntza aipatzen da, eta berak esan digu, ez? Eusko Jaurlaritzan bereziki euskaraz lan egiten duten unitate nagusia hizkuntza politika sailburuetza da, edo kultura saila bera ere bai izango genuke. Horretan jarri nahiko nuke harreta momentu honetan, zuen udaletan ere euskara unitateak jakin dugu sortuta baitu zuela arnasgune funtzional esango genuken unitate batzu nun da posible dan euskaraz lan egitea, ez? Eremu jakin batzuetan. Eta Jon, Donostiko udalean, gai horren eremuan, zer erronka dituzuen, dagoeneko zer urrats eman dituzuen, nahiko genduke jakin. Bai, aurretik aipatu da, aurreko hitzaldian, udalei ere tokatzen zaigula, eta atzo ere aipatu zen, aurretik joatea, eta gure kasuan uste dugu, hala sinesten dugulako, eta hemen dago Gipuzkoako Euskara Zuzendaria, Foru Aldundiko Euskara Zuzendaria, Gipuzkoako udalerrian,
badirela edo aukera badaukagula arnasgune funtzional bihurtzeko, guk hori ere Donostian sinistua daukagu, horretan sinisten dugu, eta guk horretarako daukagun tresna nagusia egun udalean euskarazko atalak sortzea da. Euskarazko atalen erreferentzia hori 1987ko dekretuan aipatzen da. Geroago ere, 2016ko udalegiarekin eta hortik garatutako 2019ko dekretuan indartu egiten da, hor gehiago zehazten dira, baina egia da guretzat, Donostiako udalean, euskarazko atalak sortzea garrantzitsua izan dela, euskara zerbitzu eta arreta hizkuntza izatetik lan hizkuntza izatera pasatzeko. Guk hor bi ideia nagusi dauzkagu, lehendabizikoa, euskarazko atal hauek trakzio lana egiten dute, hau da, abisatu egiten dute udal barruan, beira, lan hizkuntza lortzeko hau izango da bidea. Beraz, oraindik atalen bat ez bali bada euskarazko atala, adi egonda dira egunen batean etorriko zaio eta tokatuko zaio euskarazko atala izatea. Beraz, badauka horrelako lidergo edo puntu bat. Eta bigarrena da, gune babestuak bilakatzen direla. Euskaraz, lan egiteko, lasai egoteko, arigunaren tankerako horretan, espazio bihurtzen direla. Baina horretarako, guk geuk ere, baliabideak eskaini behar ditugu. Guk egun, Donostiako udalean 10 euskarazko atal dauzkagu zenbakituta, zerrendatuta, batzuk politikoak, adibidez Donostiako alkatetza euskarazko atala da, eta beste batzuk zeharkako atalak dira, eta horiek badukate benetako garrantzia, adibidez, bai, berdintasuna, partaidetza, euskara bera, kontratazioa, kalitatea eta horrelakoak euskarazko atal izendatzea lortu dugu, eta talauek ez dute bakarrik beraiekin lan egiten. Udaleko gainontzeko atalekin, unitateekin lan egiten dute, eta horrek badauka horrelako efekto biderkatzailea, doez? Ze azkenean ez da euskara atalean geratzen dana, zuk azkenean euskara atal batekin harreman egiteko euskaraz egin bertuzulako. Orduan, ondokoari exigitzen diozu, behartzen duzu euskaraz ere aritzea. Ez da bakarrik izendapen huts bat, hau da, izendapenak egiteko aurretik lanketa badago, lanketa sakona, hor baldintza batzuk bete behar direlako, bertan dauden langilek euskara eskakizuna beteta, bete behar dute, arduradunek ere zuzendariek hirugarren hizkuntza eskakizuna behar dute gutxienez, eta hori kudeatzen duten arduradun politikoek ere gaitasuna izan behar dute euskarazko atal baten lan egiteko. Eta hori ere garrantzitsua da. Guri ere, guretzako ere, etxeko lanak izaten direlako horiek. Eta, bueno, gero, bestein bat balintzare badauzkagu ez, da, bueno, hortik sortzen diren dokumentuak euskaraz izan behar dira, errotuloak, karpetak, lanbilerak horiek guztiak euskaraz izan behar direla. Eta, behin, izendatuta zaudenean, azkenean, bueno, gure asmoare bada, lanketa horretan aurrera jarraitzea, ze ez da euskarazko atala izendatzen, eta, bueno, ematen duia arazoa konponduta daula, euskarazko atala dela, eta ja naturalki euskaraz egiten dela, bueno, hortu okatzen zeigu ere, atal bakoitza ondo aztertzea, ze azkenean personak daude, atal bakoitza mundu bada, bere beharrak ditu, bere egitekoak, eta hor, guri tokatzen zaigu gero, banan-banan aztertzea, idatzizkoa eta hozkoa nola sortzen dan, eta hor, indarguneak topatzea, nun egiten dugun ondo, aholguneak topatzea, zer oztopatzen duen euskarazko atal horren erabiera normalizatu bate aurrera eramatea, eta hirugarren alde batetik, oztopoiek identifikatuta, ikusta nola egin genezaken aurrera, ez? Printzipioz, esan bezala, 10 ataletara aiatu gara, eta mendik aurrera, gure asmoare bada, pixkanaka, zerrenda hori luzatzen joatea. Donostian orduan lan hizkuntzari erabate lotuta zaudete, identifikatu dituzue euskara atalak, definitu ere bai, funtzioak, jarraipena ere bai, Errenteriako udalean ere badakigu eremu horri lotuta zaudetela eta zein da zuen eredua. Gu ere nola bide bertsuan, gu beranduxeago 2017an hasi ginen euskara unitate edo departamentu euskaldun edo arnasgune horiek nolabait identifikatzen eta sortze lanetan, eta gure kasuan 5 departamentu ditugu horrela jarduten dutenak 2017tik, noski erronka da, pixkanaka gehiago ere txertatzen jutea. Aipatuko ditut zeintzuk diren, gure kasuan hezkuntza eta gazteria, berdintasuna, herritarren eremuko aholkularitza juridikoa, modernizazio saila eta hizkuntza politika bera. 5 sail horiek dira gure kasuan arnasgune gisa definitu ditzakegun horiek,
Eta aipatzen zen bezala, badauka, ulertzen dugu, impactu bat, ariketa edo lan egiteko modu honek, udal barrura begirakoan, nola beste departamentuekiko harremanetan, baina nik bai azpimarra jarri nahiko nuke baita ere, departamentu horiek eragile edo herritarrekiko harremanak eraikitzean ere, bueno, hor inpaktu handi bat izaten ari dela eta hor lan bat egin dela departamentu guzti hauetan, ez? Hasieratik identifikatzen harreman horiek euskara hutsez zeintzuk izan daitezkeen eta hala jarduten, ez? Modu kontziente batera ekarriaz. Hori inpaktu ikuspegi batetik, baina bereziki eragingune nagusia badu lan hizkuntza zari garen honetan, bueno, ba, departamentu horietako langileen jardunean, nola ez, ez? Eta hor, aipatu nahiko nuke, ariketa honen abia puntuan, ba, egintzela gogoeta edo hausnarketa bat langile horien ahozko komunikazioa eta eguneroko jarduna nolakoa ote zen, ez? Eta hor konturatzen ginen, sortzeaz edo beste departamentuekin harremantzeaz harago eguneroko lan hizkuntzan, beraien artekoan, informalagoa den hortan, zerro betu handiak ere bazeudela. Ez? Orduan, hori gauza txikia dirudien arren ere, kontzientera ekartzea, ba, bazen bada ere, ariketa honen lorpen txiki horietako bat, ez? Kontzientera ekarri eta ondorioz, norabide konkretu batean, eragiten hastearena. Eta gai honekin jarraituta agian aipatzea azkeneko euskaraldiaren jardunak ere lagundu zigula nolabait ariketa honen logika implementatzen udaleko bestelako espazioetan ere, ez? Sail unitate horiek definitu ordez bere horretan euskaraldiaren arigune formato horrek bai lagundu zigula arigune txiki ezberdinak euskara unitatea zaratago ere sortzen, ez? Orduan, bueno, hori ere agian balioan jartzea, ze oso lotuta dauden bi ariketa dira, edo guk erabat lotu genituenak, praktika batekin hasia geundelako, baina nolabait izantzelako esperimentatzeko modu bat, ba, unitate hauetan sartuta etzeuden departamentu edo langile batzuentzat, ez? Eta, bueno, balorazio positiboa egiten genuen ere norabide hortan. Asko itziar. Bueno, eremu formala zugain, eremu informalari ere ba, keinu bat indiozu, Errenterian, bereziki. Eta, bueno, Eibarren ze ekarpen egin nahiko zen duke Eibarri lotuta joan? Bueno, ba, Eibarren gure aleginak egin ditugu, saiakera egin dugu adibidez ba, liburutegian eta komunikazioko arloan, baina oraindik daukagun, bueno, euskara hutsan funtzionatzen duen sail bakarra euskera saila da, beste sailak elebitan funtzionatzen dugu. Hori da, lehen ere aipatu dugu, gure bigarren erronkaetako badala, ez? Zerbitzu hizkuntzan ikaragarrizko alegin egin da, asko inbertitu da azkeneko hamarkadetan horretan, eta lan hizkuntzari begira jarri gatzaizkio, eta ba, hemen ditugu ba, lehenengo ereduak eta interesgarria direnak. Horri lotuta, zerbitzu hizkuntza, lan hizkuntza, hartu emana horretan, bereziki garrantzitsua da prozedura administratiboak terminoa. Eta Errenterian, badakigu, ba, praktika interesgarriren bat ere badagola horri lotuta, eta itziar esango geniz, zeniguke, zein den ariketa hori? Bai, bueno, labur, guretzat mugarri edo abagune garrantzitsu bat izan da, administrazio elektronikora salto egitearen momentu hori, ez? Segurenik udal asko egongo gara momentu horretan, eta momentu horrek lagundu digu, ba, aurretik geneukan gogoeta bat praktikara eramaten, ez? Eta, bueno, finean da, ba, defektu zelebitan sortzen genuen guzti hori, ba, euskara hutsez sortu daitekela kontzientzia hartzea eta horretan hastea, ez? Praktika horretan abia puntuak edo jartzea. Eta esaten nuen, bueno, administrazio elektronikoa urratsa emateak lagundu digula, ba, injustu ere hor, sortzen den lanketa edo lankarga guzti horretan, ba, begirada espreski horretan jarri delako, eta hizkuntza departamentuko teknikarietako bat, ba, eskuz-esku modernizazioen atal horrekin lanean jardun delako prozesua honen abia puntutik, ez? Eta horrek ekarri du, ba, ipatzen nuen bezala, orain arte defektuz elebitan genuen dokumentazio guzti hori,
baina, bueno, txantiloiak, bueno, sistematizatzea nolabait prozedura guztiak elebakarrez, kasu honetan euskaraz, egin ahal izatea, ez? Eta horrek lan hizkuntzaren esparruan ongi dakizuen bezala, bai, funtsezkoa litzake eta eragin biderkatzailea dauka nolabait, ez? Gero praktikara eramaterako garaian. Eskerrik asko Itziar. Lehen Jon Salsamendi aipatu duzu lan hizkuntza garatu duzu momentuan, pertsonekin ari zaretela lanean eta kasu horretan lan hizkuntza nahiko genuke kokatu langileekin. Eta Eibarko alkatezeran neurrian Jon badakit ere egina daukazuela langilekiko lotura bat, lanketa bat, lan hizkuntza eta berariaz langileen arteko pertsonen arteko lotura hori eta bueno, nahiko genuke guztioi esatea. Lehen esan dudan bezala, udaletxeko langileek isa-isa gehienak badakite euskeraz, baina arazo bat daukagu erabilerarekin, ezta? Ez dala normaltasunez euskera erabiltzen. Egia da, azkenengo urteotan bide luze bat egin dala edo urrats asko eman ditugula udaletxean hau hobetzeko, baina egia da, azken urteotan ekintza batzuk jarri edo ekimen batzuk jarri dugula martxan langileen arteko harremanak edo beren harremanetan euskararen erabilera igotzeko, ezta? Edo normaltasun gehiagorekin izateko. Bata da lan maila. Hori da sortu genuena, orain dela urte batzuk, 2011an sortu genuen lan maila, eta lan maila horretan sail guztietako ordezkariak biltzen dira, eta euskararen lan maila da, eta helburua da, Eibarren daukagun euskara plana sail guztietara hurbiltzea, ezta? Kontzientziatu euskara plana dauzkan helburuak ez direla bakarrik euskara sailarentzat, sail guztientzat direla eta orduan langile guztiak bultzatu edo langile guztiak lan egin behar dutela, euskararen planarekin, euskara planaren helburuak lortzeko, ezta? Eta hori da garrantzitsua eta gainera lan mai horretan adibidez euskararen erabileraren irizpideak adosten dira eta batez ere sortu zen eta lan mai horretik sortu zen zelan da manual bat. Eta manual horretan langileek, udaletxeko langileek aurki ditzakete zeintzuk izan behar diren jarraitu behar dituzten irizpideak adibidez herritar batekin harremanetan azten direnean. Eta hori oso importantea da, ze azken finean beraiek dakite lehenengo hitzak euskeraz izan behar direla, herritarra animatzeko euskeraz egiten eta. Hori izan da lan maila, euskararen lan maila eta oso garrantzitsua. Eta gero bestaldetik harrera planak jarri genituen martxan, bai langile berrientzat eta bai hautetxi berrientzako bebai. Ze oso importantia da bai langile berria jakitzia lehenengo egunetik zeintzuk izan behar diren jarraitu behar dituen irizpideak, euskara lehen egunetik itzegin edo erabili behar duela bere harremanetan, telefonoz, bileretan, ez dakit ahalduen gehien, eta gero hautetxien txat bebai oso importantia da harrera plan hori. Normalean, udaletxetan edo udaletxean dauzkagune langileek bere lanpostuen perfila lortu egin dute, baina askotan hautetxiek ez dakigu ondo euskeraz hitz egiten, eta horregatik oso importantia da esfortzu hori egitea batzordetan, plenoetan, eta harrera plan honekin ezakin neurriak jartzen ditugu gero eta euskera gehiago egiteko. Eskerrik asko, Joan. Aipatu dituzu
langileak eta langileekin bideratzen dituzun gauzak, baina baita beste zatiren baten horrengoan autetxiak ere aipatu dituzu eta langileen eta autetxien arteko harremana itziar. Ni nahiko nuke jakin Errenterian bueno, ordezkari politikoen eta langileen arteko, ez? Ba, hartu eman horretan ere egina duzu lanen bat eta bereziki fokoa ordezkari politikoengan jarrita, ba zein ekarpen egin duzuen. Bai, gure kasuan ere, bueno, harrera protokolo bat daukagu landuta eta kasu honetan ba bai langile berriei, baina baita hautetxi berriei ere horrelako, bueno, liburuxka bat eskaintzen zaie bilera batekin batera, nolabait bertan jasotzen da gure normalkuntza planaren ezaugarri edo ito nagusia jasotzen dira eta normalizazio teknikaria ba biltzen da, ez? Bai hautetxi edo bai langile berri hoiekin. Hain justu ere, bai honek aipatu duen bezala, udalean zer nolako jarduna euki behar duten azaltzeko, ez? Eta uste dugu, bueno, espazio hori, ba oso espazio interesgarria dela, alde batetik etorri berri hoiei harrera bat egiteari begira, baina baita ere, ba bueno, kokatzen dituzulako marko batean eta marko horretan kokatzeaz gain, baina jardun zehatzean, ez? Hori langile eta hautetxiekin, baina bereziki hautetxien atal horretan indarra edo azpimarra eginaz berriro ere Euskaraldira joko dut, zeguretzat, bueno, azkeneko Euskaraldia egia da, aukera bat izan zela, ez, urratxe ezberdinak emateko, eta kasu honetan Euskaraldiak ere albidetu zigun, bozeramaileon batzordea arigune ere izendatzea, ez, autu hori egin genuen alderdi guztion artean, eta gure bozeramaile batzordeko jardunean, hizkuntzari dagokionean aldaketa bat emantzen, ez? Gaztelera hutsez jardutetik ordura arte, ba gaur egun belarri prest eta obizi rolen bidez emantzen ditugu rol horiek bertako kideok eta euskaraz hitz egin nahi dugunok ba eskubide hori bermatuta dugu gure bozeramaile batzordetan, ez? Eta bueno, ba lehenengo aldia da Errenteriako udalean bozeramaile batzordean horrelako aukera bat ireki dena eta guretzat bada salto kualitatibo bat. Eta beste urrats bat ere izan da, azken urteetan ere lortu dugula, bai udal batzan, bai batzorde informatiboetan, eta baita ere kontseilu herritarretan, herritarrak ditugun kontseiluak, euskara hutsez jardutea, kontseilu horietan, batzorde horietan eta udal batza horietan, eta horretarako ba, aldi bereko itzulpen zerbitzua izaten dugu, ba, euskaraz ulertzen ez duten horiek, ba, aldi berean itzulpena izan dezaten, eta ondoren elkarrizketak ba, bakoitzak nahi duen hizkuntzan ematen ditu, ez? Segur aski herri batzuentza, eta hau aspaldiko kontua da, baina gure bezalako udal batean ba, garaipena handia izan da, ez? Hizkuntzaren euskararen erabileran eta eskubidean sakontze aldera. Ongi, eta Donostian okerezpanago ere langilei harrera egiten diozu, edo badaukazu hor protokolo bat, hizkuntzari bereziki lotua, Jon, kontatuko diguzu? Bai, bueno, labur, azkenean, langile berri bat Donostiako udalera etortzen denean, jasotzen du euskara zerbitzuaren aldetik mezu bat, eta horren ustean euskara zerbitzutoko teknikari batekin harreman bat, elkarrizketa bat izaten du, bere lekura joaten da, eta bere esku dauzkan baliabideak jartzen dizkio, jakina mai gainean. Hori positiboa da, kontuan hartuta gainera, geroz eta gehiago direla, bueno, gazteak direla, administraziora sartzen diren personak, lanpostu berrietara etortzen diren persona asko gazteak dira, eta hori aukera hori baliatu egin behar dugu, bestak beste, seguruna gazte hauek euskaraz ikasi dutelako, eskolan, karreran, edo horretik beste lan batean ere egon badira, ba, bueno, akaso seguruna ere euskaraz aritu direlako, eta hori bada garrantzitsua guretzat, Donostiako udalan ere, ba, akaso gaztelaniaz ibiltzen dane langiro batean, ba, horrelako elementu positiboak sartzea ere, ba, onak direlako, ba, bertako lan hizkuntza ere, ba, aldatzeko. Baina ia da, ba, langile berri bat etortzen danean, harrera egiten zaio, bere lekura joaten gara fisikoki, eta euskara zerbitzuak ere eskaintzen dituen baliabide guztien azalpen hori ematen zaio. Primeran, bueno, denbora uste baino azkarago doakigu, eta bueno, landu genezaken kontratazioaren gaia, klausula sozialen gaia, gobernantza berriaren eta modernitatearen gaia bereziki hizkuntzatik nola ulertzen dugun eta nola bideratu genezaken kontratazioen bidez hizkuntzan euskara nola eragin genezaken, landu genezaken, baina denborak ez digu gunaiaina tarte utzi,
Eta besterik gabe nahiko nuke gutxienez bukatzea orain arte egin dezuen lan handi horren irakurketa bat eginez eta horrera begira zein erronka dituzuen orain aipatu ditugun eta dekretuari kokatuta, ez, lan hizkuntza, zerbitzu hizkuntza, ordezkarien langileen arteko harremana, euskara unitateak eremu horretan eta ziur baituzuen gehiagotan zein erronka dituzuen nahiko nuke jakin. Jontzu igualasita, Eibarko eredutik. Bai, ba, Eibarko udalak dituen etorkizunerako erronkak bi arlo desberdinetan zailkatu ditzakegu. Batzuk zerbitzu hizkuntzan eta beste batzuk lan hizkuntzan. Lehenengoari zerbitzu hizkuntzari dagokionez, ba, nahi duguna da lortzea gunetan, saietan eta evidentea egin euskeraz egiten dela edo euskeraz hitz egiten dela. Adibidez, herritar batek hirigintza saiera etortzen bada, ba, langileei euskeraz entzun, ikusi adibidez karpetak eta izendutak euskeraz dauzela eta hori evidente egitea guretzat oso importantea izango litzateke. Gero, bestaldetik gertatzen dena da askotan, adibidez jardunaldiak edo hitzaldiak edo zeozer prestatzen dugunean euskeraz hasten dugu. Eta dena prestatzen dugunean azken minutuan ikusten dugu, ez dugu ezer euskeraz jarri, dena erderaz dago, dena gazteleraz dago. Eta orduan, azken minututan hasi behar dugu egitarauak aldatzen eta. Oso importantea da euskera lehenengo minututik kontuan hartu. Eta hori horretan bebai lan egin behar dugu. Eta gero, lehen esan dudan bezala, euskera herritarren aldetik ez dagoela demandan dirik, udalak ematen dituen zerbitzuak euskeraz jasotzeko. Orduan, nahi duguna da herritarrak aktibatu. Horrela deitzen dugu, edo horrela da leloa, behintzat, ez? Demanda sortu. Ez badago demandarik, baina demanda sortu. Eta gero, lan hizkuntzari dagokionez, guri gustatuko litzaigukena da, euskeraz lan egitea normaltasunez, erabili, euskeraz erabili normaltasunez, eta gero bestaldetik eta hau da bereziki hautetxien lana eredu gisa izan herritarrentzako, ezta? Nire ustez oso importantea da alkatea nire kasuan edo zinegotziak euskeraz berba egin herritarrek ikusteko eta horrela eredu gisa guri guk eredu gisa eukitzeko. Eta horiek izango lirateke dauzkagun erronkak. Bueno, Jon, nik uste dut oso harro izango dituzula herritarrak euskarari lotuta behintzat egin duzun ahalegin guztiagatik. Itziar, Errenterian zein erronka dituzue jarrita aurrera begira? Guk ere lehenik eta behin abiatu dugun bide honetan sakontzen jarraitzea zalantzarik gabe, oraindik bide luzea daukagulako egiteko. Edo egiteke, baina nik, lau ideia azpimarratu nahiko nituzke, ez? Eta alde batetik autokritika bat edo politikari hoi, edo eta bereziki agian, hizkuntza politiketako ardura du noi, edo nire buruari, eta beste ezakit, ez nahi zinor esateko, ez? Baina, ardura handiagoz tratatzea udal barruko normalkuntzari dagokion gaia, ez? Nik uste dut oro har politikok ohitura gehiago izaten dugula, edo begirada gehiago jartzen dugula, herritarrekiko kanpora begirako politika horietan, ez? Izan diru laguntzetan, ez? Euskalduntzean doakotasun unibertsala sustatzea, izan lehen aipatu dudan bizikidetza linguistiko horretan, izan sentsibilizazio kanpaina praktika, arlo horretan begirada jarri izan dugula gehiago oro har, aldiz normalkuntza lanlerro hauei gutxiago eskaintzen diegula, ez? Denboran eta gure inprontan ere, ez? Eta askotan da, ez garelako benetan konturatzen edo hartzen zer nolako garrantzia daukan udalak ere, kasu honetan eredu izateak eta praktika on hauek garatzean eta eskubide hau erabat bermatzen. Horren uste dut hor, etxeko lan bat badaukagula politikariok, hontan ere arreta handiagoa
jartzen eta nolabait hortan dabiltzan adituak akompainatzen bide honetan, gure kasuan gure udala, Errenteriako udala da Errenteriako enpresarik handiena, ez? Beraz, etengabe esaten ari bagara, lan munduan edo enpresa munduan euskara planek daukaten garrantzia eta normalkuntza horrek daukan garrantzia, ba zalantzarik gabe eredu izan behar dugu, ez? Eta eredu izarte horretan ba lan handia daukagula oraindik egiteke eta hortan azpimarra jartzea. Bigarren ideia azpimarratuko nuke oro har behar dugula kontsentsu soziala, blindaje soziala nahi dugun bezala deituta, baina bai, ez, alderdi politiko ezberdina gaude gaur hemen, ba alderdi politiko on, sindikatu on, eragile on artean ba blindatzeko hain justu ere gai hauek eta Irunen gertatu den adibidea, ez, aipatu du aldez aurretik izlariak, ba horrelako gaiak gerta ez daitezen neurriak hartzen hain justu ere, ez, eta ustutor ba badaukagula bide bat oraindik egiteke oro har administrazio publikoa eta udalak ba besteko eta eskubide hori eguneko egunean bermatuta gelditu dadin. Hirugarren erronka aipatuko nuke bizikidetza linguistikoarena, gure kasuan, ez, hor badaukagulako oraindik hitz egin dugu hemen zerbitzu hizkuntza bermatzen dugula eguneko egunean eskubide hori, ez, euskaraz jardun nahi duten horiek euskaraz gure udalera hurbiltzeko eskubide hori gurean bermatuta dugu, baina egia da, ez, badaukagula realitate bat nun baditugun herritarrak ez euskaraz eta ez gazteleraz ez dakitenak, ez, orduan nola egin herritar horiek erreferentziazko hizkuntza administrazioarekin euskara izan dadin hasieratik, ez? Bueno, ba ustut hor atal horretan badugula ere erronka handi bat, ez? Ba, urte hauetan zehar argitzen eta lantzen joan beharko deguna, eta bestetik bukatzeko aipatu nahiko nuke daukagun lana ere egiteko herritarren sentsibilizazio horretan eta herritarrak udal administrazioarekin euskaraz jardun dezaketela ere jakite horretan, ez? Nik uste dut oro har badagoela behintzat gure bezalako herrietan pertzepzio bat oraindik zabaldua nun udalekiko harremana euskaraz egitea zaila den, ez? Eta gaur egun uste dut argi dagoela, aldez aurretik ere esan dute, orain ere gure langileen ehuneko altuenak euskaraz jarduten du, gaitasun osoa du, eta zerbitzu hizkuntza hori bermatua daukagu, ez? Beraz, pertzepzio hori gainditu egin behar dugu. Nolabait, eta hor, ba izan sensibilizazio kanpainen bidez, edo izan bestelako mekanismoen bidez, lortu behar dugu gure herritarrak zuzenean udaletara euskaraz gerturatzea eta gero euskaraz harremandu daitezen ere hortan alduntzea, ez? Nolabait pertzepzio horrekin lotuta badagoelako ere joera bat, nik uste dut azken urte luzetan edatu dena, nolabait aldundu garela administrazioarekin edo legeak, arauak, horrelako gaiak gaztelera hutsez jorratzean ezi gaituzte, nolabait, eta orain ezi behar dugu gure burua ere euskaraz hori egin daitekeela eta hortan aldunduak sentitzen, ez? Eta uste dut gainera giltzarri izan daitekeela momentu hau, ze ba gaude ja momentu batean nun, bueno, gure belaunaldiko gazteok euskara hutsez ikasitakoa gara gehienok gure udalerrietan, ez? Orduan euskaraz ulertzeko eta bizitzeko gaitasun maila dagoeneko oso altua da. Orduan belaunaldi berri hauen artean urratxoiek bai edo bai eman behar ditugu eta uste dut momentu giltzarri batean gaudela ez dadin gerta belaunaldi berriek ere pertzepzio hori izatea eta beraien burua ez sentitzea udalekin edo administrazio publikoarekin euskaraz jarduteko gai, ez? Horrekin utziko nuke. Eskerrik asko Itziar, autokritiketek abiatuta, ardurak adierazita eta bereziki herritarri begirako sensibilizazio horretatik Errenteria eta gainera mezu positiboak eman ez aurrera begira, ez, egiteko horretan. Eta Gipuzkoako hiriburuak zein erronka ditu ere honetan, Jon? Bueno, nik lau zerrendatuko ditut. Lehenik eta behin, gure kasuan zerbitzua euskaraz uneko bermatzea. Aipatu dut gure derrikortasun indizea uneko 92an dagoela. Bueno, topera aiatu nahi dugu eta horrek isla izan dezala zerbitzuak euskaraz emateko horretan. Eta bueno, hemen asko hitz egin dugu adibide honetaz, praktika honetaz, bueno, uste dute etxeko miseriak edo betu beharrekoak ere aipatu behar ditugula eta
gure kasuan ba bueno udaltzaingoan ba oraindik ere ba lanketa bat egin behar dugu. Gauzak argi esatea uste dut ere ba bueno zintzo jokatzea dela. Beraz hor zerbitzu hizkuntzan lanketa dugu oraindik ere egiteko. Lan hizkuntzan aipatutako euskarazko atalak indartzen jarraitza da gure asmoa. Honek azaldu dudan bezala efektu biderkatzailea daukalako, ez da bakarrik atal hori, atal horrekin harremanetan jartzen diren gainontzeko atal, departamentu, sozietate publikoek ere eragiten edo jasotzen dutelako horren eragina. Gero, hirugarrenik udalaren egiturara begiratuta, gaur egun inork zalantzan ez du jartzen genero berdintasunak, inguru giroak jokatzen dutela horlako rol zentral bat, klabe direla, giltzarri direla administrazioan, bueno, uste dugu euskarare erdigune horretara ekarri behar degula, eta Donostiako udalak daukan tamainarengatik ere, ba, garrantzitsua dela, ez izatea soilik euskara zerbitzua euskararen lider, izan da dira, atal bakoitzeko zuzendari ere euskararen lider edo behintzat tiratzen duen hori. Eta azkenik, bueno, uste dute autetxeak garenok, herri ordezkariok ere izan behar dugula jarrera proaktibo bat, eredugarri ere izan behar dugula. Donostian gure kasuan parte hartzen dugu Gipuzkoa Berdinago ekimenean, jendaurrean euskaraz jarduteko, eta bestalde autetxeok ere egiten dugu ariketa hori, duela urte bete, justu hilabete honetan azaroan euskaraldia bueno, modu hartan ospatzen ari ginen, bete-betean sartuta geunden, eta guaz ginen udalbatzan euskararen eta gaztelaniaren erabilera neurtzen. Eta izendatu genuen, azaroa izango zala, bueno, ahobizi eta belarri prest rolak definitzeko, neurtzeko, eta horrela jarduteko udalbatza. Eta gertatu zitzaiguna izan zen, neurketa horretan, ba, bai irailean, urrian eta abar, ba, normalean gaztelania uneko 60 baten ibiltzen zela, euskara uneko 40an, eta lortu genuen azaroan, proba eginda, saltoa ematea. Eta portzentaiak alde batetik bestera pasazion. Euskarak 160 baino gehiagoko presentzia izan zuen udalbatzartan. Eta bueno, uste dugu bide hortatik ere jarraitu behar dugula autetxio garenok esfortzua egiten. Eskerrik asko joan, beltzuneak eta argiuneak azaltzeagatik. Eta horrera begira ere, ba, egingo duzueno ba, erronka hoien berri emateagatik. Orduan gutxi ditugu, ez dakite galderak egiteko tartea eman genezaken, horrela utziko genduke, lasaiago behintzat, bueno, atxeen tartea murriztu zaigu, ordu laurdena, 12etan izango dugu urrengo saioa eta printzipioz horretan utziko dugu galderari gabe, mila esker, hiru ordezkarioi.